Ostiralon guztioi galeko biktimek gizateriaren aurkako krimenak egotzi dizkiote Barrio Nubori, Egiarizor Fundazioak eta Euskal Herriko Giza Eskubideen Behatokiak Jose Barrio Nuevo Espainiako barne ministro izandakoaren aurkako kereila bat aurkeztuko dute datorren astean estatu indarkeriaren 18 biktimarekin batera, Espainiako justiziari arduraz jokatzeko eskatu diote. Elkarretaratzea gauzatu dute Tolosan, Euskal Herrian euskarazeko bi kideri emandako tratua salatu eta horiei elkartasuna adierazteko. Euskal Herrian euskaraz elkarteko bi kidek euskaraz hitz egiteagatik Renfeko zinteko zaintzaile baten erasoa jasan zutela salatu dute. Hezkuntzan Nafarroan 2 urteko gelak izango dituzte Barañain eta Antxoainen. Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Departamentuak hartu du erabakia. Iruñean eta Arronizen antzera Barañain eta Antxoainen ere 2 urteko gelak izango dituzte. Hala ere, eredu horren aurka agertu dira hainbat alderdi politiko eta sindikatu. Ingurumen alorrean, Laminorian haizerrotak eraikitzearen kontra egin du baita Eusko Jaurlaritzak ere. Arabako Foru Aldundiak bezala Eusko Jaurlaritzak uste du 8 aerosorgailuek kalte larriak eta jasanezinak sortuko lituzketela. Pentsionistek 100.000 sinadura jaso dituzte gutxieneko pentsioak osatzearen alde. Gutxieneko sinadura kopurua lortu badute ere jakinarazi dute oraindik ez dituztela Eusko Legebiltzarrera eramango gehiago lortu nahi baitituzte. Pentsioak osatzeko sistema bat sortzera bultzatu nahi dute Jaurlaritza. Gaurkoan, Galen 18 biktimak Egiarizor Fundazioarekin eta Giza Eskubideen Behatokiarekin batera agerraldia egin dute datorren astean Barrio Nuevoren aurka aurkeztuko duten kereilaren berri emateko. Egiarako eskubideak preskribatzen ez duela defendatuko dute eta kereilak zuriketa saiakerak amaiarazteko balio dezan espero dute. Inpunitatea egiarako eskubideak ez du preskribatzen zioen kartelaren atzean, Jose Barrio Nuevo Espainiako barne ministro ohiaren aurkako kereila bat aurkeztuko dutela jakinarazi dute Galen 18 biktimak Egiarizor eta Giza Eskubideen Behatokiarekin batera. Bilbon eskaini duten prentsaurrekoan barne ministro ohiaren kontrako salaketa aurkeztuko dutela ezagutarazteaz gain, Espainiako justiziari arduraz joka dezan eskatu diote eta auzibidean Felipe González gobernuburu ohiak deklaratzea galdegingo dutela adierazi dute. Mai Bilbao eta Oskar Sánchez abokatuek azalpen juridikoak eman dituzte eta adierazi dute Espainiako Auzitegi Nazionaleko Instrukzio Epaitegi Zentralean aurkeztuko dutela kereila. Gure asmoa eta espero duguna da onartzea kereilaren tramitazioa eta ikerkuntza hastea. Hori ez gertatzekotan, barne legediak arautzen duen bezala errekurtsoak tarteratuko genituzke eta barne legediak agortu ostean nazioarteko epaitegietara joko genuke. Ekinbideak zuriketarekin amaitu eta gerra zikinaren erantzuleak ezagutarazteko balio dezala espero dute estatu indarkeriaren biktimek. Agerraldian esan bezala, diren bezala pasa daitezen historiara. Giza eskubideak urratzeko gobernu boterea zein botere politikoa erabili zituzten benetako kriminalak. Kereilak 1980ko hamarkadan zen planaren baitan gertatutakoak ditu oinarri. Izan ere, haren babespean ekin zion gal talde paramilitarrak bere jardunari 1983 eta 1987 artean Euskal Herri osoan. Kasu honetan ordea bereziki para Euskal Herrian zeuden errefuxiatu politikoen kasuetan jarriko dute arreta. Abokatuek adierazi dutenez, integritatearen eta segurtasunaren aurkako eraso larriak egin zituzten. Bi abokatuek Jose Mari Larretxearen baiketa saiakerari erreferentzia egin diote aipatutako eskubide urraketen artean. Hain zuzen, Barrio Nuevok 2022an El País edabidean eginiko elkarrizketan gerra zikina aitortzeaz gain bere erantzukizuna ere onartu zuen, hala ere, inoiz ez dute epaitu gertakari horiengatik.
Galen eta Espainiako gobernuko goi kargudunen arteko harremana ezaguna da eta adierazpenetatik haratago auzitegiek ere frogatutzat jo dute. Horren adibide da Segundo Mareiren baiketarekin lotuta Barrio Nuevo zigortzea. Hori dela eta abokatuek uste dute posible dela prozesu judizial bati ekitea halako delituak ez dutelako preskribatzen. Kereiaren bidea aukeratu dute horretarako akusazio partikular gisa jarduteko eta auzibidean parte hartze aktiboa izateko aukera ematen dielako. Kereia aurkeztu dutenen ordezkariek onartu dute ez dela erabaki erraza izan, ez baitu gaurdaino justiziak gauza handirik egin gertakari horien guztien egiara iristeko, ez arduradunak seinalatzeko, ez da erantzukizun mailak ezartzeko ere, kontrakoa baizik. Are gehiago azpimarratu dute giza eskubideen behatokiaren bultzada izan dela prozesu horretara eraman dituena. Era berean gogorarazi dute Urkullu lehendakariak laguntza ekonomikoa eskaini ziela, baina orduan erabaki zutela egoeraren balorazio juridiko egitea eta Barrio Nuevoren aurka prozesu bat irekitzeko benetako aukerak aztertzea. Era berean uste dute esku hartu behar dutela estatuko aparatuetatik egindako krimenak zuritzeko eta justifikatzeko saiakera horiei amaiera emateko. Iruñera goaz orain, frankismoak Espainian duen bigarren eraikin handiena da Iruñeko erorien monumentua. Eraikinak frankismoaren biktimen eta errepresaliatuen artean haserrea eragin du urtetan zehar. Honen ondorioz Iruñean indarra hartzen joan den talde memorialistarekin elkartu gara. Frankismoak altxatutako bigarren eraikin handiena da Iruñeko erorien monumentua, baita lehena hiri ingurunean kokatzen dena. 1952an eraikitako monumentua frankisten bandoan hildako 4.500 nafarren omenez egin zen, 10 urte geroago Franco diktadoreak berak inauguratu zuena. Eraikinak frankismoaren biktimen eta errepresaliatuen artean haserrea eragin du urteetan zehar. Honen ondorioz, Iruñean indarra hartzen joan den talde memorialista sortu zen. Testuinguru horretan, Koldo Amatria, eraispenaren alde borrokatzen duten elkartetako kide nabarmena da. Eta eztabaida polemiko honen norabidea markatzen jarraitzen duten azken aurrerapenei eta erabaki politikoei buruzko bere ikuspegia eman digu. Frankismoaren garaian inauguratu zuten Franco etorri zen inauguratzea eta zer iruditzen du, hau da printzipioz egin zuten eta hori da bere izena, Monumento Navarra a sus muertos en la cruzada. Hemen hori goraipatzeko frankismoaren eta frankismoaren alde borrokatu zutenetik eta hil zuten edo hil ziren uda garaian. Joan zen mendean bukatzerakoan aldatu zuten zerbait eta hor ikusi dezakegu sala de exposiciones erakusketa aretoa aldatu zuten eta kanpoko txaflak eta inskripzioak eta hori estali zituzten. Dena den hori ez du zuen funtzionatu, oso gaizki ez du ezertarako balio barrukoa. Eta, balio zuen gauza baterako oso importantea, hori izan ziren sartutak Mola eta Sanjurjoren gorputzak. Zorionez, lortu genuen ateratzea, horren dela 8 urtez edo, baina hori mantentzen da monumentua, esan dugun moduan, irain bat bezalakoa. Monumentua inauguratu zutenetik borrokan jihardutela azpimarratu du Amatriak. Daramagu, urte desente bat, Transizioa hasi ziren talde batzuk gorputzak ateratzen, eta hori jaia gelditu zen, eta PSOEk ez zuen ezer egin. Dena den, mendea bukatzerakoan berriro hasi zen mugitzen, hasi ziren hori monumentuarekin eta
gorpuak ateratzen bere hilobetik. Iruñeko udalak 2018an lehen aldiz partaidetza prozesu bat jarri zuen abian. Hala ere, eskuina indarrean sartu zelarik prozesua bertan bera gelditu zen. Gero, orain dela 8 urte edo Joseba Ziron zegoen alkate moduan eta berriro ja instituzioetik hasi ziren mugitzen hori zerbait egiteko eta egin zuten ideien lehiaketa eta atera ziren 7 aurkeztu ziren jaia 50 proiektuak, gehitu ziren 7, baina bukatu zenean Zironen mandatua, bukatu zen baita ere prozesua. Ziron kargura bueltatu zenean lehiaketa berreskuratu zen. Hala ere, urtean bilera bakarra izan zuten talde memorialistako kideek gobernuarekin. Urte osoan gobernuarekin izan genuen bilera bat. Oso ez dakite amablea, esate baterako, eta palmadita zen espalda, eta udalarekin, ezer. Ez ustean, 2024ko azaroan, PSN, EH Bildu eta Geroa Bai alderdiek akordio bat sinatu zuten monumentuaren zenbait elementu berrera ikitzeko, eraizpena erabat deusestatuz. Koldok labankada bat jaso balute bezala gogorarazi du momentu hori. Ailegatu zen Ziron alkate moduan, guk ikusi genuen aukera egiteko zerbait eta elkartu ginen talde memorialistak egiteko plataforma edo koordinadora edo lako zerbait mugitzeko asuntoa eskatzeko erorien monumentua eraizti. Eta orduan, printzipioz egin genuen momentu batzuk, egin genuen hori konzentrazioak eta gero baita ere oso importantea izan zen lehen aldiz irakurri genituen izen guztiak, hor Gaztelu plazan, eta bitartean, pentsatzen genuen errekuperatu behar zutela udaletxetik prozesua jarraitzeko, hori aukeratzeko proiektuan artean zein zen hori aproposena, naiz eta guk eskatzen genuen hori botatzea, eraitzi. Dena den hor zegoen prozesua eta bapatean eta zer esan gabe aurkeztu zuten akordioa hiru taldeak, hiru partiduak. Hori izan zen, guretzat la bomba, la bankada trapera. 2025ko urtarrilean talde memorialistek manifestazio jendetsua egin zuten akordioa gaitzesteko. Elkarte memorialisten kritikak eta eskaerak gorabera, 2025ko martxoaren 6an Nafarroako parlamentuak erorien monumentua etxitzeko lege erreforma onartu zuen. Eraizpena baztertuz, horrela memoriaren legea aldatuz. Memoriaren lege aldaketa honek aukera ematen du monumentuaren zeinbait zati aldatzeko, baita eraisteko ere, eta horretan mantenduko dira talde memorialistak. Akordio hori guretza izan zen, esan dut hori, gu barruko min hartu genuen, horrekin, izan zen oso gogorra, pensatzen genuen gu beste akordio bat edo beste gauza bat egin behar zutela, baina akordio da hori monumentua mantentzeko, kentzeko aldekoa hori arkupeak, eta mantentzean erdikoa. Eta kupula hori estaltzen, ezakin nola, estaltzen baina hori. Denaren azken finean da mantentzea monumentua.
eta hori guretzat izan zen oso gogorra. Koldok aurreratu digunez, akordio horrez geroztik bilera bat izan dute akordioa sinatu zuten 3 alderdiekin. Geroa baik, deitu zigun mantentzeko bilera bat taldeekin. Guk erantzun genion, bai, baina ez taldez talde baizik eta koordinadora edo talde bezalakoa, baina denak elkar. Gero, gauza bera, gertatu zaigun sorturekin edo parkatu Bildurekin. Eta proposatu genuen, gauza genion, egiteko bilera bat, no? Baina 3 partiduekin. Geroa baik, PSOE eta Bildu. Eta azkenean, oso polita, bakoitza bere postura eta oso interesgarria izan zen PSOE-ena. PSOE egon zen iaia isiltasunean bilera osoan, momentu batean esan zuen 4 esaldi oso polita, oso gure jarrera, baina azkenean mantendu zuten. Talde memorialistako kideek tinko mantentzen dute haien jarrera, irten bide bakarra monumentuaren eraizpena izanik. Beti ere frankismoaren biktimen eta Nafarroako memoria historikoaren omenez. Oso zaila, zen eta jarrerak oso tinkoak dauden momentu hortan. Dena posible da politikan eta ikusiko dugu hemendik prozesua ez da bukatu. Lege horrekin prozesua ez da bukatu. Eta guk dugu aukerak zerbait egiteko, aldatzeko, eta guk uste dugu daukagula aukerak oraindik hau botatzeko. Eskatzen duguna argi eta garbi dago, eraitzi monumentua. Eta kito. Migratzaileei harrera egiteko erakundeen arteko koordinazio mahaia elkartu da gaur. Irunen Uxue Garro, konta eguzu. Pasabidean diren migratzaileei harrera egiteko erakundeen arteko koordinazio mahaia elkartu da ostiral honetan Irunen. Bertan, Euskal Erakunde Publikoetako ordezkariez gain, 3. sektoreko eta gobernuz kanpoko erakundetako kideak ere izan dira. Gainera, oraingo honetan berrikuntza gisa Kanariar uhartetako gobernuko ordezkaritza bat ere gerturatu da. Mahaian parte hartu duten pertsona migratzaileak artatzeko erakunden arteko lankidetza sustatzeko beharra azpimarratu dute. Koordinazio mahai honetan, 2024an muga inguruan hartatutako pertsona migratzaileen inguruan mintzatu dira erakunde publikoetako zein gobernuz kanpoko erakundetako ordezkariak. Euskal instituzioei dagokienez, Eusko Jaurlaritza, Araba Bizkai eta Gipuzkoako aldundiak, Eusko Hirigun Elkargoa, Ertzaintza eta hainbat udaletxetako kideak izan dira bertan. 3. sektoreko elkartei erreparatuz gero, Gurutze Gorria, Caritas, Munduko Medikuak, SOS Arrazakeria edota zehar errefuxiatuekin egon dira presente. Ostiral honetako bileran jakinarazitakoaren arabera, 2024an Irungo arreta sistemaren parte diren hilanderas 1 eta 2 baliabideek 6.243 pertsona hartatu zituzten, 2023an baina 153 gehiago. 2025an, otsailaren 28 arte, 1053 kideri eman zaie arreta. Pertsona hauen profila nagusiki gizonezkoena da, 189,8 alaba baitira. Gaztetasuna ere bada nagusi, bataz besteko adina 25 urtekoa izanik. Hala ere, emakume eta adingabeak ere hartatu izan dituzte Irungo giza arretarako sisteman. 2024an, 534 emakumezko eta 103 adin txikikori eman zieten arreta zehazki. Pasabidean dauden migratzaileen jatorria ere oso herrialde zehatzetakoa da. Nagusiki Ginea Konakri, Boli Kosta, Mali eta Senegalekoak dira hain zuzen ere. Gainera, jakinarazitakoaren arabera, Irunen hartatutakoen 180 Kanariar uhartetatik pasa izan da aurretik. Gainera, Nerea Melgosa, Ongizate, Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburuak migrazio eskumena duten erakundei berbezala aplikatzeko eskatu die. Baina asuntua da ere guk ez daukagu konpetentzia guztia, dakizuenez guk kompetentzak ez daukagu politika migratoria guztietan. Eta esaten duguna da eta eskatzen duguna da
daukana konpetentzia mesedez egitea. Francisco Kandil, Kanariar Gobernuko ongizate sailburu ordeak berriz, pertsona migratzaileak ikuspegi humanitarioa martxan ipinita hartatu behar direla gogoratu du, eta kontu hau ez dela modu alderdikoi batean tratatzea komeni. Euskal Gatazkaren ertzetako biolentziak 80 eta 90ko hamarkadetan senide eta lagunak auzian inplikatuta zituzten Andreen gatazken indarkerien eta praktika erresistenteen bilketa feminista tesia defendatu du Maider Galardi kazetari eta ikerlariak memoria integral bat osatzeko Andrei subjektu politiko gisa aitortza eta errekonozimendua eman behar zaiela, nabarmendu digu. Euskal Gatazkaren ertzetako biolentziak 1980-1990ko hamarkadetan senide eta lagunak auzian inplikatuta zituzten Andreen gatazken, indarkerien eta praktika erresistenteen bilketa feminista du izena Maider Galardi kazetari eta ikerlariak defendatu berri duen tesiak. Andreek subjektu politiko gisa bizitako biolentziak ikertu ditu. Euskal Gatazkaren ertzetako biolentziak titulo zabala duen tesia aurkeztu dut, bere txikian, letra txikian jasotzen dituena, gatazkan inplikatuta senide edo lagunak eduki dituzten emakumeek zenolako indarkeriak jasan dituzten, zenolako gatazkak uztartu zaizkien haien gorputzetan eta zenolako praktika resistentea jarri dituzten martxan. Hoi biltzen saiatu naiz ikuspegi feminista batetik eta batez ere 80 eta 90ko hamarkadetan zentratuta. Nire erronka zen, orain arte gure iruditerian norbait bezala agertu diren horiek, izan galekildako norbaiten alaba, edo izan espetxean semea duen ama bat, edo eta kildako norbaiten alarguna, eta bar, horiek guztiek ze subjetibidade eta zer esan eta ze jokaleku eduki duten urte hauetan guztietan, hori izan erronka. Esan bezala iruditzen zaitelako beti irudikatzen ditugula edo izendatu izan ditugula norbaiten norbait bezala, baina egiaz hori baino askoz gehiago ere izan dira, ez? Eta orduan askoz gehiago hori aletu nahi izan dut tesian. Batetik esanaz, gatazkaren sujetu ere badirela, hau da, haiek ere gatazka bizi izan dutela. Eta ez bakarrik euskal gatazka, bestelako gatazka batzuk ere uztartu zaizkie. Esate baterako, genero sistema, sexu genero sistemak eragindako zapalkuntzarena. Bestetik aitortzea, emakume hauek ere indarkeria jasan dutela. Ez bakarrik indarkeria bat ikusezina dena edo orain arte izendatu ez dena hori bai, baina bestelako indarkeria zuzentzat edo daukaguna, ez? Polizia jarraipenak, mehatxuak, pintadak, atxiloketak eta bar, haiek ere jasan dituzte. Beraz, klaro, zer gertatzen da, orain arte ez baldin baditugu ulertu, gatazkako sujetu bezala ukatzen diegu ere indarkeria jasan dezaketen gorputzak direla, ez? Orduan indarkeria jasan dezaketen sujetutzat ere ez genituen. Orduan hori izan da bigarren pausua. Baina ez nu nahi ikuspegi biktimista batean erori, hau da emakume hauek egunerokoari aurre egin diote, eguneroko gogor bati, aurre egin diote txikitik eragiten, hau da batzuetan nahikoa izan da haientzako ikasketetan segitza edo lagun giro sendo bat eukitzea, indarkeria asko egoera horri aurre egiteko, eta hori ekitea da, ez? Teoriatik diogu agentzia edo gorputz agenteak direla, hau da, eragiteko ahalmena badutela. Baina praktika erresistenteak ere martxan jarritu dituzte autoritateari, izan poliziari, izan bizkartzainari, izan esate baterako espetxezainari aurre egiteko. Eta bukatzeko gainera, parte hartu dute politikoki, egon dira elkarteetan, biktimen elkarteetan, presoen senide eta lagunen elkarteetan, batzuk iritsi dira esate baterako zinegotziak izatera, beste batzuk Europako Parlamentuan egon dira beraien egoeraren berri ematen, ez? Eta hala ere, kosta egiten zitzaigun irudikatzea emakume hauek parte hartze politiko bat eduki dutela. Bilakaera hortan, azkeneko urratsa izan da, esatea ez, resulta norbaiten norbait ez zirela, baizik eta Euskal Gatazkaren barruan dauden sujetu politikoak ere bazirela. Niretzat oso importantea izan da, prozesu feminista izan da nenean, genealogiari ere lekua egitea, hau da, nien naiz lehenengoa honea etorri dana eta azkarrena, hau Rosaliak esaten du dena inventatuta dago, kasu honetan ere dena asmatuta zegon, bai Euskal Herriari dagokonez eta baitaren nazioartean gai hauek landu izan direlako, ez?
Baina bai, egia da, esango nuke hemen badagola agian hito bat edo une bat, UEUren eta Bilgune Feministaren bitartez 2015-2016 egiten da halako eskola feminista bat edo Euskal Gatazkaren subjetibitateei buruz hausnarketa kolektibo bat, eta hor bai nolabait determinatzen da iruditerian, ez dela errealitatean, iruditerian bereizi ditzakegula, Zuriñe Rodríguezek esaten duen bezala, full-timeko militante gizona seguraski eta full-timeko emakume zaintzailea, ez? Oso erresa da hau azaltzen. Polizia bat buruan baldin badaukagu, persona bat torturatzen esate baterako, normalean gizonezkoa irudikatuko dugu. Edo etako militante bat baldin badaukagu buruan, seguraski gizon gazte bat irudikatuko dugu. Aldiz, presoari bisitan kuadrodun poltsarekin dijoan persona hori emakume bezala irakurriko dugu, edota bere senarra hil zuen eta hil zuen alargun hori urtero doan kanposantura eta urtero egiten zaion omenaldi hortan negarrez dagoen persona hori emakumetzat hartuko dugu. Hori horrela izan da, nik uste dut iruditeriak aldi berean praktika batzuk sortzen ditula. Hau da, oso zaila izango zaio seguraski ama horri ihes egitea zaintzailearen rol horretatik. Bestela sozialki zigortua da, hau ez da Euskal Gatazkan bakarrik gertatzen, hau Marcela Lagardek ja esaten du, ez? Emakumeak gero egitan praktikatu ama edo maitale edo ez, mandatu hori emantzat ematen zaigu, ez? Gorputz maitaleak geranaren edo sujetu maitalea geranaren ideia. Hortik kanpo baldin bazaude, seguraski zigor soziala edukiko duzu, baina horrek ez du esan nahi, relato guzti hauetan hori asumitu denik. Eta nik uste hau importantea dela azpimarratzea, ze bestela ditugu zaintzailetzat emakume hauek eta uste hori baino gehiago egin dutela, ez? Edo zaintzaren izenean esaten duten hori praktika politiko bat zala azkenean, eta uste hori importantea dela ikusaraztea, batetik zaintza horri ze balio emango diogun azpimarratzeko, Marina Sagastizabalek esango lukeen bezala, baina baita ere, iruditzen zaitelako, nolabait iruditeria horrek ezkutatzen ditula beste realitate batzuk existitu direnak eta emakume hauek gorpuztu dituztenak. Eta entzute baldin baditugu kontatzen dizkizute iruditeri hortatik kanpoko beste esperientzia batzuk, ez? Nik atera dituten bi ondorio nagusiak dira, hoxe, errekonozimenduaren gaiari buelta bat eman behar diogula, batetik gatazkaren ondorio batzuk ez direlako araztu oraindik, ez? Eta gainera, ondorio horietako batzuek eragindako mina ez delako araztu, eta orduan hor urrats batzuk egin beharko liratekeela konsideratzen dute elkarrizketatutako batzuek, eta gero ikuspegi binario batek, hau da, irabazle galtzaile, alde bateko besteko, onak eta txarrak, lehen lerroa atzeguardia, gudariak zaintzaileak, dikotomia hoie guztiek kalte egiten diotela gatazkaren analisi konplejoago bati, uste Euskal Gatazka konplejoa izan dela eta Euskal gizartearen estrato desberdinetan eragina eduki dula, eta ikuspegi hori konplejizatzeak aukera ematen dula askotariko ondo ez gehiago aztertzeko, baina baita ere askotariko aukera gehiago mahai gainean jartzeko gaurko garaietara ateak irekitzeko. Emakume hauek ere indarkeria jasan dute, izendatu gabeko indarkeria asko ere bai, aipatutako zuzen horretaz gain, indarkeria psikologikoa, elkarrizketatutako guztiak eduki dute tratamendu psikiatrikoa momenturen batean edo bestean gatazkarekin lotutako gertakari batengatik, lan eta enplegu arloan ondorioak eduki dituzte, familia eta lagun giroan ere bai, indarkeria instituzionala jasan dute ere bai, isiltasun asko, eta isiltasun asko erabili eta aprobetxatu dute beraiek ere bai egunerokoari aurre egiteko. Eta horrekin lotuta, eguneroko praktika erresistente asko jarri dituzte, beraz gorputz agenteak ere badira. Hau da, usteet Euskal Gatazkari buruz pentsatzeko ezinbesteko gorputzak eta sujetuak diala. Iritsi gara amaierara, badakizu euskarazko bergeiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Asteburona pasa!